Esperientzi txarrana biziesuna, errekirol mundun? Txarrana, azera, izanen txarrana. Arreiekin serio hasi nintzanen eta serio hasi nahian, nion hortan, union arreka oso batena, eta arrek esan ditxean, endula bala jo. Eta bat nintxama eskin ja iulau hilabete, eta neko ondo, ordu nintxenen joan markak, gaur egon ikusita, ez joan txarrak, eta alata guztiz esan ditxean, ez gehiago guteko, enula bala jota. Hori izan dek netzako izan den gauzi fuertena. Eta bai gaur egon eskola dakatela gore, motibo hoietik izan dek. Hoi oso gorra izan zitzen uan netzako. Orduan gainera ezuan deportistik eta juten psikologuna eta, oain hori dana basabestik. Eta, orduan akaso nik launtza berko nein, gara jartan, baina nola ezuan, kriston aski basa nein. Da aurrean artean, Xaramon, hemen aurrean beraziok. Arretia jasoakoek, anezpa hemen nun baiten, baita erreka bat egundare. Da, antxe, guzti antxe gortu nintzala, pixkat.